Agurtu dugu, Gorka Rubio eta jarri da bera Bartzelonara bidean trasteak hartuta bihar goizan abiatuko dela esan digu. Katalunian hauteskunde kanpaina bart amaituta gaur hausnarketa eguna eta bihar boto ematekoa. Kataluniarentzat demokraziaren aroan izan diren hauteskunderik garrantzitsuenak jotzen dira. Arantxartza. Kaixo, egunon, bai, independentziaren aldekoek eta kontrakoek irabaziko duten, sekulako ikusmina dago, nazioartean ere sekulako ikusmina sortuz. Momentuz hori da galdera nagusia, ezta? Baina bain hori erantzun eta gero, eta hori bihar ikusiko da, etorriko dira askoz ere galdera gehiago, seguru gaude. Momentua, dudari gabe interesgarria, gure hurrengo gonbidantzuetzat ere, pentsatzen dugu alaxe izango dela, biak baitira kazetari, eta kazetariek horrelako okasioetan izaten dute ikusmina, ezta? Aitziber Salinas, Eusko Ikaskuntzatik, gaiak proposatu zemen amaraunean egunon Aitziber. Prentsari begiratuko diogu gaur, Kataluniari noski ezinbestea, baina Euskal Herrikoari. Antxe daukagulako gonbidatua, ez? Eta Euskal Herrikoari ere, bai. Eta interesgarria, ez da? Bartzelonako, Kataluniako hauteskundeen zalantzari gabe gainera momentu hau. Prentsaren ikuspegitik begiratuko diogu, gurekin dagoelako Javier Díaz Nozi, Gasteiztarra da bera, Bartzelonan ari da lanean, eta bera kazetaritzan aditua da, prentsa aztertu du, ikuspegi askotatik orain Bartzelonan ari da lanean, baina Euskal Herriko kazetaritza aztertu du, goitik bera. Hain justu liburua ere badu, azterketa sakon egindakoa da bera. Bai, Euskal kazetaritzaren historia, 1600, 2000 eta 10, hortxe liburu horretan bildu du kazetaritzak urte horietan izan duen bilakaera, eta Aitziberrek esan digun bezala, bera Eusko Ikaskuntzako komunikabideen saileko presidente izan dakoa da, eta gaur egun Bartzelonako Pompeu Fabra Unibertsitatean katedradun. Agortu egingo dugu, ikutzu elima zaizu, Javier Díaz Nozi, kaixo, egunon. Gu ondo, baina oso urruti somatze zaitugu, ez genuen uste, Katalunia hain urruti zegoenik. Bai. Barkatuko dira ondo entzuten, barkatuko dira. Ez da guk ere zuri, nik uste igual berrez deitu beharko genukela. Bai, eta ea seinale hori apurtxo bat berreskuratzen dugun, ze bestela pena da, Katalunian, kazetaritzan, prentsa hitz egingo digun norbait, kanpaina oso hurbiletik jarraitu duena, eta batez ere euskal kazetaritzaz, horrelako ikuspegia duen aditu bat, ongi entzutea komeniko litzaiguke. Tokio beha aurkituko du segurasko, baina asteburu berezia da Katalunian, eta gainera azpimarratzen zuen Javier Díaz Nozik berak jai dela, zubia dela, eta horrek ere eragina izango duela. Merced eguna izan da. Batzuk joango direlako zubian oporretan, eta beste batzuk gelditu egingo direlako. Orain ematen du baiet, kaixo Javier berriz ere. Kaixo berriz ere. Orain askoz ere gertuago daukagu Bartzelona. Esaten ari ginen Javier oso momentu interesgarria bizitzen ari dela Katalunia, bihar hauteskunde eguna, prentsak eta komunikabide kanpaina honetan izan duten paperaz galdetu nahi genizun lehen da bizi horreta hurbiletik. Bai. Prentsak komunikabidek ez da, eta prozesu honetan bezala ze, komunikabideen panorama eta zakarrik prentsarena, baizik eta komunikabideak oso ez da badetzua izan da. Esate baterako zen izan dan, komunikabide publikoek izan duten papera, biagiuren eta gero errekurtsori, bestelako alderdi politiko jarri duten errekurtsoa eta erabazi duten errekurtsoa eta bartabar. Izan ere... Hor, sekontua da, diadaren egunean kobertura edo tarte gehiagi eman zietela salatu, eta gero azkenean kontraprogramazioa ezela egin zuten eta boikota deitu. Eta boikota ere bai, eta niri egia esan hori harrigarri xamari irutzen zait, dana, baina egia da, nola bai, alderdi politikoen sistema gainditu dala pizkat Katalunian, edo haustu dala, eta mugimendu politikoak hasi dira, izan ere, bi mugimendu politikok bakatu zuten, baina horiek ere kandidatura ia ofizial batean, zertuta daude, eta horregatik, gainditzeko alderdi politikoek, ez bakarrik PPek, gugertu behar dugu, ezkerreko alderdiek ere protesta egin dutela, eta irabazi dutela errekurtsori. Eta egia da, bezalde batetik antzuk ezan ez zuten bezalase, biaiureren programazioak jarraitzei eta ikusle asko izan zitula, eta aldiz kontraprogramazioak ez. Baina, momentu interesgarria da alde hortatik ere, eta zer esan asko da. Ez dakitzen bateraino konpara daitezken Kataluniako kazetaritza eta Euskal Herrikoa, zuak biak ongi ezagutzen dituzu eta Javier? Bai, oso panorama ezberdina da, alde batetik Katalunia asko handiagoa da, eta beraz
biztanle gehiago daude, eta diru gehiago dago, ezta? Beste alde batetikan, Katalunian badago beste hizkuntza bat, asko zelatuago dagona euskara baino, eta gainera hizkuntza romanikoa da, hau da, katalanez normalean hitz egiten zutenak ere badakite edo ulertzen dute ondo, eta irakurri dezakete edo entzun dezakete edo ikusi dezakete. Euskal Herrian hori da gertatzen, bi komunikabide sistemak oso kompaktuak dira eta oso dira ondo komunikatzen, ez da, zoritxarrez, jakina. Euskarazko panorama komunikatiboa eta erderazkoa erabat nagusi da, ez da. Hori ere Katalunian arrozi batzuengatik, bat da, subentzioak ez da, pizkat aldatu da, hau da, esate baterako prentsa munduan nagusi den La Vanguardiek ere, azkenengo urte hauetan, katalan utzezko edizio bat atera du, el periodiko bere garaian nintzen eta beste komunikabide batzuk ere agertu dira katalan utzez, Zahara eta barretala, ez. Orduan, nik izan oso ezberdina dela panorama, Euskal Herriko panorama eta Katalaniko panorama. Eta ez bakarrik gauza politiko batengatik, batez ere arrazoi linguistiko batengatik. Agian banatuago, Javier, bi euskara eta gaztelera, katalana eta gaztelera baino? Bai, kontua da, euskara ez dela hizkuntz latindarra eta beraz aldea gaztelerarekin oso handia da, eta orduan elkar ulergarritasuna oso zaila da, eta orduan euskarazko komunikabideen panorama oso murritza da, gero eta gutxiago jakina, baina murritza da, eta ez da ondo komunikatzen, zoritxarrez berriz ere, eta ziurrazki beste aldearen kulpagatik, gaztelenia utzezko panoramarekin. Horrek izan nahi du, gaztelenia utzezko komunikabide nagusi direla erabat, eta batez ere talde bat, bozento taldea. Eta, Javier, atzera eginda, 200 urte atzera egin behar dugu Donostian, hainbat 7. mendean argitaratu ziren lehenen informazio horriei begiratzeko, noski hor gaztelera nagusi izan zen. Bai, baina hasierako momentua oso interesgarria ez baterako Donostiako liberalek ez karlistek, Liberalek, hau da, konstituzionalistek, proposatu zioten Espainiako gobernuari, erreginari, ez zuzen ere, euskara utzezko komunikabide idatzi bat, eta erreginak baietz esan zuen, gero azkenean ez zuten hori egin, erdera utzezko zera bat egin zuten, eta euskarazko testu batzuk fiskat herri txikietako jendea berganazteko, karlistako berganazteko ez bat. Baina justo momentu hartan, posible ezan beste zera bat. Hori ezan gauzatu, baina berriz eren ikustu dut merezidula azterketa sakon bat, eta ez bakarrik politikoa edo ekonomikoa, eta linguistikoa, soziala, eta barra ezakit. Planteamendua guzti desberdina zen, hizkuntzarekiko ere bai. Bai, erabat ezberdina. Momentu hartan, izaitan egan 1800 eta 34 gerra karlistetan, orduan, karlistek, herri txiketako karlistek, ez zuten kastaritza behar pulpitoa zeukatelako, eta hirietako jendeak eta liberalek behar zuten prentsa modernoa, komunikabide modernoa, eta kastaritza, eta horregatik saiatu ziren nolabait euskara bertan sartzen, ezta? Gero gauzak beste modu bat ezun ziren eta hor dugu gaur egungo panorama. Baina gauzak ez dira derrigorrez modu batean bakarrik izan beharrik, ezta? Hori da esan nire dana. Historian zehar aldaketa asko ikusi izan ditugu eta historiaren seme-alaba gara, baina ez dago determinismo zehatz bat. Baina beti ideologia presente, liberalak, karlistak, esan duzu, beti, ezinbestez, Javier? Bai, polarizazioa egon da beti, eta hori da gaur egun ikusten duguna, ez da polarizazioa. Baina, bueno, berriz ere, badaude momentu batzuk, non ideologia ez zen partidista. Askotan, identifikatzen dugu ideologia politikoa eta alderdi politiko bat, ezta? Ezate baterako prentsan, bai Katalunian, bai Euskal Herrian, momentu honetan, badago prentsa nagusi bat, prentsa bakarrik, La Vanguardia moderatua, konservadorea, eta bar, Katalunian, eta bozento taldea Euskal Herrian, baina horrek ez esan nahi, alderdi politiko konkretu bati laguntza ematen diotenik, zakik eta boterean dagoenari beti laguntza ematen dioten. Hau da, alde batik dago lektorado, irakurleen mundua, eta beste alde batik dago, botomalen mundua. Eta ez dira beti baso komunikanteak. Esan izan duzu gainera ez dela utzi behar kazetaritza botere publikoen eskutan, Javier, baina hobeto aldago botere pribatuen eskutan? Bai. Bai? Bueno, ez dira berdinak? Bai,
Bueno, bai Katalunian, bai Euskal Herrian hori gertatu izan da, ez transizioa gertatu zen arte, botere pribatuak ziren nagusi, eta orain ere badira nagusi. Euskal irrate telebizta, edo terzo, Colegio Catalana de Radio Telebizioa iratzen direnen artean, botere publikoak ez dira hain boteretsuak, baina Europan ikusten baldin badegu, edo estatu batuekin konparatzen baldin badegu, panorama ezberdina da, estatu batuetan komunikabide publikoak importantzia murritza dute, oso murritza. Aldiz, gure modeloa, neko Britainiarra da BBC-rena, estatu baterako, edo Frantziarena, hau da, estatu zentralista batena. Bueno, gero beste kontu bada, bakoitzak zema diru jasotzen duen. Lastima da, Javier, baina ez dugu bat ere ondo entzuten zure hotza. Jarraituko genuke, ordu erdiz eta patxadaz, baina uste dut beste noizbaiterako utzi behar dugula. Astelenean gainera, faktoriako gure lankideak horri izango dituzu, hauteskunden biharamunaz hitz eginez, eta orduan izango dugu berriz ere zuen zuteko plazera. Eskerrik asko, bai, jarraituko dugu. Bueno, gaur, Labanguardiaren azala ikusi eta bai, atzo independistek egindako azkeneko kanpaina itxierako ekitaldi hortan epikotasuna nabarmendu dute. Sarkozik nola nazionalismo espainolari, alderdi popularrari babesa emanez gazteleraz ere hitz egin zuen, eta hemengo prensaren ikuspegitik oso deigarria eintzaigu hemen alakorik ez dugulako. Ikusi, zemateraino dakizu kanpainaz, eta jarri dituzte politikoek esandako 13 esaldi, eta gero 3 aukera. Esaldi hau zeinek esan du? Test bat, ez da? Test bat, alaxe ditu dut. Aitziber, hemen alakorik ez duzuz ikusi zuten, ez da? Ez, baina ez dago gaizki, Ez dago gaizki. Emaitza deigarriak izango lirateke, seguro. Bai, ikusi egin beharko litzateke zeinek jarraitzen duen gertuagotik kanpaina, ez? Katalanek, ala euskaldunek, hori beste. Zein antzekoak esaldi asko baita. Eta zenbat gauza galditu zaizkigun aipatzeko, Javier Diez Nozirekin. Beste batean izango da. Teknologia berrien eraginez ere ez dugu aipatu, hori adibidez, eta badaude, baina beste batean bai. Agian Euskal Herrira bisita egiten duenean, estudiora gonbidatuko dugu eta lasaiago eta patxadaz. Gabonetan igual, ingo dugu erarekin urrengo itzordua. Bueno, nahi bali maduzue, zuek vanguardiak dakarren test hori egin eta gero idatzi guzue mezua 688-666-000ra eta esan manik 13-tik 10 asmatu ditut. Edo bat ere ez. Bueno, entzutan jarraitze bali maduzue, bada jendea nazka egin dagoen ere, kanpainarekin. Hori ere bai.